nun, Egunon bai. en Bizkaia. No está gusto que se quede el que no, que se joda y se vaya. Zer martxa da bidua? Hori grabetan gatoz. Hori grabetan. Bujia? Bai. Coño. Hau terreno, haure etxek eta amaka basontze erosi buen. Etzien, eron soloak gaitzen partideko nek. Mutiko-tukei, azetxe. Hau basontze izin zen. Basoa erosi, harritako Felipe Otazuari. Hau, inela, laro eta bi edo hiru urte, 20.000 pesta izin zen. Esaten duen, etxeketa. Ze urtetan? 34an etzien zen da, orduntxe, benetan. Paraji ederra da. Paraji ederra dela. Bai, oin bidiegaz da. Bai, hemen lehen esan bidirik behemon. Bidie emetik zenkona eta zenkotik harritara eta harraplanan ibil bihertzen zan, pasada biditan da historiztan. Orduen oingo beste arroker izan egoten da, abarkakaz. Da zenbat nebarre basari edo zen? Bi. Bi. Hori... Arrixe, antza. Hori eza terrenoan erdiko mujui da. Horrek emetik aragora dekoen beste deko, arabera, handiko partera eta onabera. Hau, zera da, dana biribilien, oizitzi moduen. Eta iturbetarra zara orduan? Ez, Ez. txertu dinaz. Txertu di. Iturben da, ama niri lehen guzunik karnala. Iturbeta da dien niri bigarren lehen guzunik. Euren ama zuen lehen guzine. Lehen guzunik. Haren ama eta niri etxen nebarrebak. Bai, Arta ipini bida be. bai, tonsiletako. Amaiketan edo, amaika terdi zaztenengo gala. Zer erain. Bai. Bai. Hone, errentan emonda dugu. Zelan? Errentan emonda. Bai. Bai. Honek, Iruro eta marretik hona honetek abizi errentan. Guño eta marra urte zoan egiten forure bizitzen da. Forure, Bai, foru bizitzen da. Bai, Ni artean, ni bestaldian. Bai. Bai. Gero arte. Bebili.
Opa. Atzaldeon. Tiro de gota, txori zagun gara gehatu dit. Bai, ez da. Desazte da bidu. Erain jo bigarren egunean bazurdek, hori pastoraletu egin dugu. Hemen barruna hor dozo, markape. Entzu, hor da, tak. Baina hori guzti be, barru sartun de bazurdek. Hau desazte da. Dana jaten da, zen. Dana jan. Jode, jango zuen, zela bandigo den da. Egarra. Da no se, egun guztien da hori? Guztien egin bai. Zontzen txorizek ezin egin guztien egin belagaz. Hau desazte da. Botaten daki hor, pentsue, hartua, ogizek eta moten gabiz. Ez dizen jan. Danon iztezu hori. Borro hor landatan ez dizen ezartu. Hori la hostia da, zeu zide alimenteten zeuen aiz jateko. Bai. Usti bapez, hainbeste, ezke hau kosteit jatzu. Aparte, bierra, politxe, edo, azizek, hainbeste kostu jatzu. Gero, kostu ez, gero neureko behintzako lau hilabeteko jana diru pilo bat